Ezin du gehiago. Urtu beharrean dago. Bani txaketa jarriko dut. Ze korrentea dago piramide artean. Bai, eguraldia ez da berdina emakumeentzat eta gizonentzat. Horregatik, ETBk aurkezten du eguraldia emakumeentzat eta gizonentzat. Bihar 23 gradukoa izango da temperaturarik baxuena. Beraz, hotza. Horregaitik kontu zibili hegoaldean, jantzi ondo angorazko lepokoa, eta txamarra beltza. Badakizue beltzak beroa erakartzen duela. Bihar 18 graduko izango da bataz besteko temperatura. Bai, bero bolada ikaragarria dator. Erne Kantauri isurian eta iparraldean, izerdi alerta iragarri dute. Hau ikusita Eusko Jaurlaritzak galtzamotzak eta piratak janzteko aholkatu du, naiz eta gure olio hankazuriekin barregarri geratzeko arriskua egon. Kantauri isurian 20 gradu izango ditugu. Alerta laranja, beraz, eta izotza arriskua itsasertzeko terrazetan. Haize boladak sar daitezke azpialdetik, erne panti lodiak jantzi. Iparralden eta Araban 19 gradu. Lotu ondo forru polarra eta eman Espainetan kakaoa. Honena, etxeko epelean geratzea. Butanuzko estufa ondoan. Araba, hegoaldean temperatura beroa, 22 gradukoa. Beraz bakizue, Orduñatik ber eta Bizkaia hegoaldean, zerbeza botila beti eskura. Nafarroan, hartu 5 litroko garagardo upeltzarra, ez deshidratatzeko. Alerta gorria Euskal Herrian, 24 gradu. Jantzi zuen umeari. 3 txamarra, lepokoa, 2 gatzer dipare eta katiuskak. 24 gradu ez dira txantxetako. Pulmonia ardezake.